Euskal liburugintzaren alorrean, ibilbide jakin bati egiten zaion errekonozimenduaren aitortza da. Gau berezia izaten da. Lagunen arteko topaketa eta musika eta hitza uztartzen dituena izaten baita. Donostia Kulturak eta Eusko Jaurlaritzak babestu dugun ekitaldi hau 7. aldiz ospatuko dugu aurten. Eta atseginez, luzatzen diegu gonbitea bertan parte hartzezaten bai kultur eragileei eta oro har baita ere euskal jendarteari ere. Donostia Kulturarentzat plazer handia da horrelako ekimen bat laguntzea, euskal kultura sustatzeko ekimena baita. Hainbat elkarte eta eragileen arteko elkarlanaren fruitua da, eta hori da nabarmendu nahi duguna guk. Elkarlan horretan, sinisten dugulako eta horren lekuko da, urtean zehar liburugintza sektorearekin elkarlanean antolatzen ditugun bai liburu aurkezpenak, solasaldiak, zein irakurketa eta ilustrazioa bultzatzeko jarduerak ere. Ildo horretan jarraitzeko asmoa dugu, liburugintza arloko inplikatu guztiekin, eta guk bereziki hirian zehar eratua dugun liburutegi sarea indartu eta bultzatuz.